Egunon, ikusiko dugu korrubrikekin nola sortu altu dugun erkatze zerrenda bat. Ona etorri, kalkulu horri berri bat zabalduko dugu. Kalkulu horri hutsa sortu. Joango gara luzapenetara. Pizkat tardatuko du. Baina korrubrik zabaltzen denean, oraingoan, korrubrik, bai, korrubrik gehigarria aktibatuko dugu. Ondo aktibatu da, ados. Berriro luzapenak klikatu. Korrubrik txandiloia sortu, baina erkatze zerrenda klikatuko dugu. Eta orduan, bai. Eta sortuko da berak erkatze zerrenda bat hemen. Vale. Eta orduan egin beharko duguna izango da. Hemen kopiatuko dugu zeuekin partekatu dugun erkatze zerrenda. Kopiatuko dugu guk emandakoa. Klik. Control C. Joango gara gure kalkulu horri berrira. Eta hemen klikatuko dugu, control V, eta badaukagu gure txandiloi berri horretan, kopiatuta hori. Orduan, gure proposamena. Luzapenetara berriro joan da, korrubrik, classroometik ikasle eta irakasleak importatu. Horra gertuko zaizue beste leihotxo bat, non markatu beharko duzuen. Ea ze ikasgela importatu nahi duzuen. Behin importatu tagero, aukeratu tagero, esan importatzeko, da hemen agertuko zaizkizue beteta beste bi pestaina hauek. Ikasleen zerrendarekin eta irakasleak. Irakasle bakarra baldin bazarete, klarrumen dagoena, bakarra, izan bakarra agertuko da, birakasle baldin bazauzie, ba, klarrume berean, biak agertuko dira. Behin hori eginda gero, ba, gutxe gora bera horrelakoa izango litzateke, kasu hau, bai, guke daukaguna, zeuekin partekatutakoa, eta orduan luzapenako rubrik, behin sartu eta gero ikasleak eta irakasleak, hemen klikatu ezkero, erkatze zerrenda horretatik ebaluazio formularioa sortuko da. Eta ebaluazio formularioa sortu eta gero, gauza bera eginda, luzapenak eta korrubrik, agertuko zaizue aukera, galdetegi horri izena jarri ondoren, bidaltzeko ikasle guztiei edo lotura sortzeko, edo lotura hori klarrumean bertan txertatzeko. Eta horrela bideratuko genuke, bari, aurkezpenen ebaluazioaren galdetegia. Oso gomendagarria da, ben jarrita dugun izena eta galdetegiaren izena bat etortzea gero aurkitzeko erraza. Eta hau da dana, ondo izan.